Baditut bi goiz libre. Hori galdetu nahi nizu, ja libratzen oten Bi goiz libre eta nola txarangarekin aflojatzen doan, arratsalde gehiago ere baditut libre. Baina, karo, egunero bailableak baditut, hor Gazteluen Parantzan. Hori da. Orduan arratsaldea libre izan da ere, gero 9:00tarako egon behar dutan. Egunero asko da, Egunero 9 egun dira, Eta lo, zenbatetan egiten dugu lo? Egun batetik bestera zenbat dugu? Bueno, egunaren arabera. Orain ja gauez gutxiago. Ados. Osea, gutxiago ateratzen naiz. Beraz, lo gehiago. Hori da. Bai, eta gero badira bete behar batzuk azten direla eguerdiko 12:00 eta bida libre izatea bezala, praktikamente. Lanean nola gozatzen da, bainat? Asko. Musikariek bai. Bai, osea, maite dugu egiten duguna, eta pote bat hartzen alduzu, jotzen zaude bitartean, gozatzen duzu, jendeak eskertzen du, eta oso polita da, oso eskertua. Zer da San Ferminetako nena? Baten ikusten egongo dalako programa, eta egutegi hartuta planak egiten, noiz joan daiteke ni, Iruñera San Ferminetara? Berri txar bat da, niretzat San Ferminetako nena da programan agertzen ez den guztia. Guztia ez, baina tira, kuadrilla batek sortzen dituen. Pote improvisatua, bermuta. Bermuta, niretzat bermuta hor... Hori adinaren seinale da ere, bermutarena, ez? Ez, betidanik pentsatu izan dut horrela. Musikaria zarelako. Baina, etorri behar gara bebai, alkarri ikusteko ez daukagulako beste egunik. Orduen etortzen gara eta danok topatzen gara. Bainat, sekulako plana daukazue, orain esan dugu, gaiteroekin egongo zara. Eskerrik asko etortziarren, tita baten udaletxera zoaztelako guztiok. Mila esker ekipu hau egitearren. Bainat, López, plazer bat, zurekin egotie. Beti bezala. Egonek gara, bainat. Bai, zuziko gara. Udaletxeko plazara goaz? Hementxe segitzen dugu bai, oraindik ere zapia sakelean dugu, eta hemen goiti begira, hementxe udaletxeko balkoira, ze hementxe bertatik lehertuko da eromena eta besta, eta hementxe topatu dut, Iruñeko familia bat. Egunon? Egunon. Izenak? Edu. Maili. Anerea. Eta aita eta ama etorri dire, alabari erakustera zer? Zein den giroa hemen udaletxeko plazan, eta txikitatik jakiteko zer den herriko jaiak. Zuretzat zer dira, zuek bertakoa zaretelako, Iruñekoa betidanik, zer da zurentzat hemen egotea gaur leku hontan, ordu honetan? Giroa, poza eta berotasuna. Berotasuna handia. Zuek sakelean duzue gordeta zapia, o nola zaudete bai? Bai. Ezin da lepoan jarri, hainbat ikusi ditugu zapia lepoan. Kanpotarrak dira. Bai, ez da? Iruñakoa bakarrik hori, eta txupinazo jatsotzen dugunean, ordan jatson dugu ja zapia lepoan. Zuek haunitzi bilizareten lehenago hemen plaza honetan? Gaztetan, ni nahi zinoi sartu, baina edu Bai. Bueno, da, sentsazio berezi bat, eta noizbenka bizi behar duzu zer dagoen hemen barruan, eta sentsazioak, bai, oso politak. Bai, ikasi gurasoen gandik, besta zer den eta gozatu. Familia, eskerrik asko. Bai, zuei. Segituko dugu, udaletxeko balkoira begira, ja noiz paratzen dugu zapia lepoan. Aritz Ibañez eta Garazi Astibia duguna dantza taldeko kidekin gaude, eta ze irribarre, orain pare bat urte, irribarretsuago, Aritz urduriago, esan dugu, larrialdetako zerbitzuetako langileak izango dira urten txupinazoa jaurtiko dutenak, Jala Nafarroa Palestinako taldea izan zen, baina 24an zebok aukeratu zintuzten, hiritarreko bai, txupinazoa botatzeko eta botatu zenuen. Aritz, ze momentu, Bai, gaur baino urduriago bai. Eta kontentago ezakit, antzeko, bai. Zer dauka uztailaren 6ak? Hain pozik egoteko danok? Bueno, ezakit, berezia da. Justu Garazirekin ari ginen aipatzen, ez geundela osongi kokatuak eta atzo beste lagun batzuekin ere aipatzen, eta ezakit, baina gero heltzen da eguna, ikusten duzu jendea surigorri jantzia, eta pum, berpizten zera bai. Ikusten gaude irudiak ezinbestekoak zarete San Fermin jaietan bebai, eta apurtxo bete esaten egon garana, ezinbestekoak zarete hiria euskalduntzeko bebai. Bai, ezagit, azkenean geroz eta talde batean aktibo gara, ez? Eta geroz eta mundu honetan, ezagit, batez ere euskalgintza eta kulturgintzan badugu zer egiteko, ez? Ezagit, ustein bat. Nola uztartzen duzu parranda eta kompromiso ez dakit. Gaztetasunarekin. Bai. Ziurraski. Oso ongi gozatuz. Bazara berezia da, Martxelo, urtero esaten dugu bebai, dugunako, kide izandako egoten zara, San Ferminetan eta etxare bat etzen nolan, veteranoak eta etxarete San Ferminetan berpizten gara pixka bat, eta denak elkartzen gara egoitzan eta dantza egiten du. Beste modu batean, batzuk, baina...
Bueno, esan dugu, momentua iristen ari da, hori da plazako unea momentu honetan, ikusgarritasuna eman zitzaion aritz esaten gabiltze Txupinaz horrekin zuen lanari, baina purtsubet zelan egiten duzuen kontuan izan da, urte osoko lana da, ez da jaietakoa bakarrik, basabiltzate ikerketa lanean beba, hitz egin dugu askotan honi buruz, eta berreskuratzen galdut egon diren dantzak eta tradizioa izan dutena, gaur egunera ekartzen bebai, lan handia dago, baina ze lan ederra bebai, ez da? Bai, bueno, ez gara aspertzen urtean zehar ere. Agian San Ferminak dira urteko egunik berezienak eta hain zuzen ere gorriz markatuak ditugunak. Baina, bai, urtean zehar, urten ezakit kasiko 30 emanaldi izanen ditugu urte guztian zehar, beraz, bueno, bereziki lantzen ditugu San Ferminetako emanaldiak, baina gero urtean zehar ere badugu zer egin. Aritz, galdera tekniko bat, zenbat espartin josi dituzu, zenbat zinta gorri josi dituzu, zenbat pare dira? 44 pare zinta gorri, bai, ze aurten aterako gara normalean beste edo zapatekin edo beste zapata batzuekin ateratzen ginen, aurten espartinekin, baina kaleak guztiak izaten dira eta beraz hor aritu gara espartinak apaintzen. Eta 75 urte dugunak 2024an esan genuen, eta urte hurren hori, Txupina jaurtiz ere ospatu zenuten irudiak ditugu. Aritz emozionatzeko apurtxuet. Ze momentu, Iruindarrok! Pamplonetak! Pamplonetes! Viva San Fermín! ¡Hola San Fermín! Bortxe duguna Iruñeko dantzariek bota zuten Txupinaren momentua, Aritz bertan egonda, Asiron ondoan, besteak beste alkate, Joseba Asiron egokitu zaizuelako, berari esker bai, aukerak eta hauek eta herriak aukeratzi eta hori guztia. Udaletxean gurekin preste dagoelako Joseba Asiron alkatea, bere hitzak entzungo ditugu eta gero bagatoz horriro. Bai, Joseba Asironekin gaude, Iruñeko alkaterekin, nervioak, urduritasuna, Joseba Asiron alkatea, egunon? Bueno, tentsioa, erantzukizuna, responsabilidadea bai, pizka bat bai, baina gero gauzak beti ateratzen dira ongi, beraz, aterako da. Une berezia aurrekoan, gainera, 15 minutu inguru falta dira, eta zer, unkitutak gaude, Nik uste kalean lehertu dela dena, jaia toki guztietatik, eta orain falta dena da bakarrik, hori hasiera ofiziala ematea. 9 egun aurrean musikaz, bazkariz, afaltzeaz, gozatzeaz, Iruña berriz ere bilakatzen da festaren hiriburuan. Hori da, gauza askoren hiriburua bilakatzen da egun hauetan, hiri txiki bat, Iruña, nik beti esaten dut Iruñera 2 aldiz etorri behar dela, bata urtean zehar ikusteko hiri lasai bat txikia, eta gero beste eromena hau. Joseba Asiron, eskerrik asko Iruñeko alkatea, zaindu eta jaizonetsuak izan. Zaindu zuek eta berri aukera duzuen baita ere ongi pasatzeko. Eskerrik asko. Hauek izan dira Joseba Asironen hitzak, 15 minutu inguru falta dira Txupinazoa lehertzeko Iruñeko zeruan, eta hemen egon gara gonbidatu gehiagorekin, Ilaski. Errespeturako eta elkarbizitzarako deia eginda udaletik segurtasunez igarotzeko, batez be emakumei dagokienez, eta mezu hori berak azpimarratzen du eta asko eskertzen dugun mezua da. Eta aipatu du alkateak bebai, hasi aurretik atzoko hitzak izan dira, eskertzen duela izaera herrikoia mantentzie San Ferminek hain nazioarteko jaiak izan da bebai. Segurazki, nazte, borraste, zoragarri bat da, eta horregaitze gustatzen zaigu horren beste, ez da? Hemen leku bakoitzean ambiente ezberdin egoten dalako. Bilatzen dugu nonatera, batez ere jai herrikoi batzuk bizitzeko, eta gure tokia ere bilatzen dugu, eromen honetan. Izaten da ekitaldi ofizialen programa, baina gero beinatek zioen bezala, bakoitzak sortzen duen hori, eta nik uste Iruindarrondako edo bintzat hemen gauden Irurondako beste San Fermin horiek, badira San Ferminak pluralean bakoitzak bereak eta
guk bilatzen ditugu gureak. Sanfermintzale izateko modu asko dago, ez? Eta denak dira Eta batzuk kombinagarria. kontrajarriak ere bai. Hori da. Ba, plazako irudiak, horre, ja, ez da jende askorik sartzen, Joseba Lagarai, segiro. Ba, gu bi bederen kabitzen gara hemen, Batxitx egunon. Egunon. Lusokoa, Lapurtarra eta Gaiteroa. Gaur, Ilaski eta Euskal Herria momentiko bat baldin bada, txupinazoan da, Gaitero guztiak 200 bat uste dut Batxitx sartzen zaretenean. Lehen urtean izan zinen, nola oroitzen duzu iazkoa? Ikalaria, horre jaldoi bat. Hainbeste urtez pesta eginik pesta zale bezala eta hor parte hartuz eta egiko etxetik pasatuz eta hor ateratzen girelaik ate hortaik argirat ikalagarria. Ez zina anztekoa. Zenbat Gaitero etorri zarete iparraldetik? Iduritzen zait berrogoi bat. Denera zenbat zarete? Denera zenbat Gaitero zarete gaur sartuko zaretenak hor barnera? 200 bat, uste dut, edo geixo. 200 bat? Bai, 200 bat. Urduri? Bai. Unitzen txeatu duzue, bizarete prestaketetan? Bai. Kapitalat heldu gira orduan eta pesta nagusietat eta tresna horrekin orduan. Zuei adi begira egonen gara, zuen momentua biziki ederra izaten baita, gozatu hainitz. Bai. Mil esker. Sigur baietz. Hortxe Gaiteroen momentuaren esperoan gelituko gara, txupenazta behin botata gero. Ze egun zoragarria dan, edozerekin unkitu egiten gara. Danok, eurek entzuten eta unkitu egiten gara guztiarekin. Hola behar du. Zer egin behar dugu, zuek ikusteko, Sanferminetan, nondik ibiliko zarete? Ba, gaur berean, ordu bat aterdietan Foruen plazan, bihar hariko gara segizioan eta udal plazan troke dantzak ematen. 12an ere bada kulturarteko kale jira eta horren ondotik dantzatuko gara Gazteluko plazan, arratsaldean 7 eta 14an 8 ere segizioa eta ondotik troke dantza, 4 egunetan. Txikiak ere 8an bakatu. Euren eguna. Hori da, txikiek ere badute, txupinazo ere izan dute, aurten txikiek zelan adan transmisio lan hori esaten gabiltzena, eta dantza talde baten zer esanik ez. Eta dantza talde baten egiten dan lanak, ze onura dakartzan hiriari orokorrien bebai. Nola dago, zuen osasuna, horri dagokionez? Bueno, ongi, esanen nuke ez gara kesatuko, hobe egon ziteke, baina baditugu 70 bat aurre dantza eskolan, eta egia da gero eta hor gutxiago jaiotzen dela, asko kiroletara jotzen dute askok, baina dantzara ere bai, eta pozik, nik uste etorkizuna bermatua dugula. Ba, oso ondo, aritz eta garazi beti ederra zuekin egotea bebai, ordu aurrera doa 12etara iristen ari gara, esan diate lankideek Gazteluko plazako irudiak ere baditugula, momentu honetan nola dagoen ikusten ari gara, zuzeneko irudi horiek, nondik ikusiko duzue zuek? Txupinazoa? Nik egoitzatik, gure egoitzatik, eta... Batzuk hurbiltzen gara onera Burgoen plazara eta gero ja dantzara. Oso ondo. Arropa zaldatzera, berehala, eta ongi dantza. Ba, Aritz Ibañez eta Garazi Astibi, eskerrik asko etortziarren, plazer bat, zuekin egotea. Eta berehala udaletxera ere bagoaz, bestelako gonbidatu batzuk udaletxean, gonbidatu ilustreak Amaiur. Horrexe da, Iaski bai, Peio reparatzeekin gaude, gonbidatu ilustra, gonbidatu berezia, Peio, egunon? Kaixo, egunon, kaixo Iaski. Ongi etorri. Zute zer entzuten, Iaski? Egunon! Euskal Herri oso jakin nahi du zeintzu diren Peio reparatzen planak Sanferminetarako. Nik uste dut gaur hemen izango naiz, baina berehala ospitalera noa, izeba hor daukat, ekarri dugu bere zapia, hemen dago gurekin, uste dut utziko gaituela, hauetako egun batean, eta berarekin egotea, hori da nire asmoa Sanfermin hauetan. Gaurko eguna berezia da, bai, Sanferminetan ere ospatzen dugu, Nafarroako ospatzen dugu. Zein da zuretzat Sanferminetako une importanteena edo garrantzitsuena? Jo, zaila da erantzutea. Esan berri diate, irrikitan nago, esan berri diate Mabitan Gaitero jotzen dutena hemen, dela momentazo bat. Etxo esan diate, Pello, balkoian egon baino, nahiago baduzu jaitsi eta prestegon Mabitan Gaiteroak bertatik ikusteko, puntazoa omen da. Orduan, oraindik zalantzetan nabil. Bueno, Peio reparaz, eskerrik asko guretik eta zaindu, eta ospatu jaiak hementxe egongo gara, zuzenean Euskal Telebistan. Eskerrik asko. Mila esker, eskerrik handi bat. Aupa Peio, sekulako eginda datorre Peio ondo dakizuen moduan, San Mames birritan betetain mitoaroa 3 ikuskizunarekin, eta esaten gabiltz, bakoitza bere esparruan, baina ze garrantzitsua dan ikusgarritasuna ematea, gun hor garen. Dantzariek eta esaten ziguten, gaitaiotzaileek eta bebai, apurtxu bet, euskaldunak gara. Eta ezin antzi dugu, herri jaiak direla hauek eta herritarrok egiten ditugula,
eta hor ateratzen dugula garen hori. Agian Pello hori, igual, udaletxe plaza egingo zaio txiki gaur, baina, bueno, hor ere badago zer esan. Egunen batean bueltika bat emanen barko digu plazako giro honi. Igual testosterona gehiegi, nire gusturako bultzada gehiegi. Eta kontuan izan, orain urte batzuk zertzen, hau paradisua iruditzen zaitu, bai? Bueno, aipatzekoa be bai, urte hurren, bueno, garrantzitsua delako, 10 urte bete dira, Manadaren talde bortxaketatik, eta inflexio puntu sekulakoa izan zen, bai legei dagokienez, bai, bueno, justizien eta paiketetei dagokienez, eta batez be, gizarte moduan nola hartzen dugun, ezta? Bai, eta purtsu biktimari sinesgarritasun hori emon da, ordura arte etzana bizitzen, ni gogoratzen dut lanien egon ginen, txupinazo egiten, noski, 6an, eta 7an programa geneukan, eta elkarteratzera joateko, gaueko programa zen, baimen eskatu nuen lantaldean, eta utzi zidaten eta joan ginen, udaletxeko plazara, eta jende berbera zegoen, 6an eta 7an. Hor, unkitu ginen guztiok, eta jakin genuen hor zeo zer gertatu zala, eta inflexio puntu bat eta klik bat egitala. Tekla bati eragintzaion, ezin antzi ere lehenago Nagorela Fajeren eriotza, zilketaz. Horrek ere kontzientzia mailan ere eragin handi izan zuen, eta aipatu zuen bezala, jaski, Manadaren auzi nazkagarri horrek, nik uste guztiak jarri gintuen gure tokian. Ze ikusgarri dagoen plaza, ze gogo ematen duen eguzkia, beroa, ze gustora gauden Joseba Garai plazarako bat, udaletxeko plazara. Aupa, Joseba. Hemen txeka bai, beroa derra, baina umorea ere bai, ezta? Iruñekoak zuek zer moduz? Oso ongi. Gozaria eta gero hemen ospatzera. Egin duzu almuerzikoa? Bai, txistorra, arrautzak, oso ongi. Abalantxak hasi dire hemen eta ez dakindik mugitu ez dinik gabiltza, baina zuek ongi. Bai, oso ondo. Zartuko zarete barrenerago? Hemen geldituko gara. Urtero bezala hemen eskinean, bai. Gozatu hau nitze? Oso ongi esko. Hau da jendeketa, ala, gero arte ilaski. 21 gradu momentu honetan, ez dago, ez aldurarik, bueno, hemen jende guztia azten gara telefonoa erabiltzen, baina, bueno, sartu ahal izan naiz eta 21 gradu momentu honetan. 22ko predizioa egon dabe, bai. 40 bitartean. 40 arratsaldeko bostetan, Hala esan dute. Eta bero boladan sartuta, ez da broma, eta ur asko edateko deiare egin digute eta gogorarazteko, eta geure burua zaintzeko apurtxu edo bai bero ikaragarria dagoelako. Zer dauka honek, Martxelo, esaten duguna, urtero berdina, baina urtero ez berdina. Aldi berean, bai, hor, Joseba izan dugu, olatu horietan surf egiten gaixoa. Hola da, garai batean hor musikariak izaten ziren, baina jendetzak, arrakastak nolabait zokoratu ditu babesleku bila udaletxearen aterpe horretan, ez? San Ferminak historia egiten hasi, bazara zu irakasle eta hemen klasetxu baterako tartea ere hartuko oporretan zauz. San Ferminak oso aspaldiko tradizioa duten festa direlako, erdiaron horrelako, azoka antzekoetatik, baina ja, 16. mendean eguna bilartzen da. 7. hilabeteko 7. eguna. Jartzen dute, ziur aski erabaki politikoa izan entzen, berez San Ferminek ez dauka elizarik Iruñan. Badu kaperari, San Lorenzon, eta badira beste bi eliza hola txiki, baina gaurkoak dira, 1 urte izango du zarrenak. Beraz, horrek esan nahi du, San Fermin agian oso benetako personaia ez dela, baina 5 axola zaigu. Ez da garrantzitsua une honetan hori, ospatzen da, nunbait 7. hilabeteko 7. egunean batu zuten Nafarroa Gaztelarekin, 1513an Gorteen bilera batean. Etzen Nafarrek bilera hartan, eta kointzidentzia hori bitxia da ere. Udaletxetik esaten digute tita baten joan behar dugula, bestak beste Araceli txupinazoa botako duen, zerbitzuetako larrialdeetako erizaina amaiurrekin dagoelako, aurrera! Hori da gainera, 5 minutu falta dira gutxi gora bera, eta Aracelirekin gaude, estamos con la lanzadora del chupinazo, Araceli. Nervios es poco, me estás diciendo que tienes la carne de gallina. La carne de gallina, oso urduri nago. Urduri zaude. Bai, hitz egiten dut oso gutxi, Lasai, cuéntanos un poquito cómo tenemos ahora ese momento, que te quedan 3 minutos, ¿de quién te vas a acordar? Bueno, me voy a acordar de mi familia, por supuesto, de mis amigas y amigos y de todo mi servicio de urgencias extrahospitalarias, todos los estamentos, todas las compañeras y compañeros. Azkena, la última, ¿a quién se lo dedicas? Por supuesto a mis compañeras y compañeros y oye, a toda la ciudadanía que nos han votado, orgullosos. Eskerrik asko, Araceli, bazoaz ya
txupinazoa jaurtitzera, 3 minutu gelditzen dira, eta hemen txella gaude guztiok jendez lepo, eta ikusi dezakezunez, iaskik. Gozatu zeupe, Gozatuko dugu, amaiur momentua iritsiko dalako Clint Jean-Louis Fernandezek eta Araceli Sergiok botako dute txupin hori, Nafarroko larrialdietako zuzendari ordetzaren, ordezkari moduan, ederra bebai aitortza egitea horrelako talde bati, Martxelo. Beharrezko ditugu, festetan, lan eskerga egiten dute, eta holako errekonozimenduak eta oso justiziazkoak dira. Saririk politena da, herritarrek bozka zaitzaten festei hasiera emateko. Nafarroko Pilota Federazioa indarkeria sexistaren aurka lanean dabiltzan emakumeen plataforma, emakume zientzialariak bebai, Santiago de la Chantrea bez batzabe aukeren artean, eta sandakoa euneko botoen 32,5 horrekin, larrialdetako zerbitzuetako, zerbitzuetako langileak ikusiko ditugu, txupinari begira gaudelako, hortxe jarrita dago, iragarriko zaigu, balkoitik bai berehala ordua iritsiko dela, eta ze momentu unkigarri izaten da hau, 2026ko San Ferminak hasi behar dira, txupinak metro bat eta 20 zentimetro ditu, eta sekulako estanda egiten du, Baita, nunbait, suzirietan estanda barrunbetsuena egiten duena, ez dago gehiagore. Hortik gora Donald Trumpi galdetu behar. Hori da, hegazkin batek aireratzean egiten duen dezibelio kopurua ataratzen ditu honek, ondo entzuteko, Iruñeko leku guztietatik eta Euskal Herriko leku guztietatik ondo entzuteko, San Ferminak hasiko zaizkigula. Errepublika garaian lehenengo txupinazoa, babitu, musikarekin iragartzen ari zaigu, ordua iristen ari dela. Klarineruak atera dira, timbaleru ere bai. Zapiak prest, Leicester lepoan jarri beharko ditugun zapiak prest. Eta momentua iristen minutu bat 12etarako 2026ko San Ferminak hasteko ez da ezer falta. Mundu osoaren begietan dago Iruñeko udaletxeko plaza une honetan. Gure festarik nazioartekoenak dira, zalantza barik, eta une batetik bestera, hasiko dira. Hasi dira 2026ko San Ferminak zoramena Iruñeko udaletxeko plazan. Gora San Fermin. Martxelo Sotozia musu bat. Biba hiriburuzagia. Urteroko oioi furdi hauek jarri zaizkigu. Zoragarria hortxe Clint Fernandez larrialdi zerbitzuetako
zuzendari ordeak, Araceli, Sergio Aguilera, Tafallako mugikorreko erizaina izan dira txupina jaurti dutenak, ze unkigarri euren arteko besarka da hori bebai, bueno, besan dutelako oso unkituta daudela, jendeak, ohor hori eman dielako. Aitortza hori. Ze ederra izaten dan, eta txupina zoarekin, txupina jaurtita, kontatu zuen Hemingwayk orain egun urte, fiesta eleberri desan Also Rises irakurri dut, azkenien. Sasoikoa, mende bat daukan liburua, baina Hemingway zale naiz, baina nabaritzen zaio adina, baina ederra bebai, estatu batuar batzuen begietatik nola ikusten den hau, baina mundu osoan fokua jarri zuen. Bai, ez dakigu azkenean onerako dala txarrarako, baina... Hortxe, Araceli eta Klein, agur egiten, ze momentu izan behar daun bebai, ez da? Bai, gauza ederra. Hemendik, Burgoen plazatik, usaitzen aldugu, bolbora usaia, ez dela? Nire asko gustatzen zaidana. Nire, bai, txikitatik, baitu duan usaia da, bolbora usaia. Eta badituzte 40 bat suziri botatzeko, oraindik ere. Gazteluko plazatik oso ikusten da, suziria. Uzten duen arrastoa eta eztanda, hor zeru erdian. Esan dugu, tradizio 31. urtean lehenengo txupin jaurtitze hori, baina 40ko hamarkadatik eta udaletxetik egiten dana, salbuespen batzuk egon dira pandemiak urteetan eta hori da? Bi salbuespen, bi urte, gerra zibila eta pandemia. Eta Iruñan beti gertatzen den bezala, errituak edo ohiturak sortzen ditu herriak, eta gero udaletxeak hartzen ditu eta ematen dio ofizialtasun alako barniz moduko bat, baina 1931, Juanito Etxepare Aramendi izaneko estankero errepublikano batek, igande jantzita, bota zuen, jaurti zuen Gazteluko plazatik, lehen txupinazoa, lehenago ere egiten ziren olakoak, eta gerra zibilak ebatzi zigun hori, Juanito Etxepare ere hil zuten, fusilatu zuten, eta 41 edo, Jokintxo Ilundainek eta eraman zuten udaletxera. Segiro, bortxe Nafarroako Larrialdeetako zuzendari ordetzak izan du txupina jaurtitzeko hori esango dugu, oso pozik egon dira, eta orain ikusten dugu, esan bezala, txupin txikiagoak jaurtitzen ari direla, udaletxetik, bestelako langileak izan direlako euren arteko, besarka da horiek, itxaso medikuare izan dugu gurekin, eta bertara joateko zen, guztiek batera bizitzeko, une hau, une magiko hau, momentu hau. Botako dugu lerroburu prototipikoa, estanda egin du jaiak, eta estanda honek eramanen gaitu gupida gabe uztailaren 14 arte agenda oso trinko batekin, pero bakoitzak ikusiko du jai hartzen duen ala ez, ze erritmo daraman ala ez, baina gauza asko dago San Ferminetan egiteko zorionez. Udaletxeko plaza horretan txupina, esan dugu usaindu hemendik egiten dugula, Gazteluko plazatik oso ondo ikusten nahi da, Anabel Arraiza izan da bertan, Anabel, kora San Fermin, Anabel! Apa, Anabel, ibazu, nola zara? Enuen imaginatzen horrela biziko nuenik, hemen emoziorik ez da faltatu izan, udaletxe plazan badakit zer den suziria eta txupinazioa bizitzea, baina hemengoa izugarria izan da. Oiuak, txaloak, besarkadak, zapigorriak airean, danak saltoka, hau izugarria izan da. Eta gainera oso irudi polita, zeren kioskoa hemen atzekaldean dukagu aizariekin, gaitariekin, baina udaletxeko plazatik atera den suziria hementxe bertan lehertzen ikuste da, hori oso polita izan da. Orain zalantza daukat, zen gustatzen zaidan gehiago, Zuek ikusi nahi duzuen nolakoa izan den, hementxe irudiak. Hementxe. Gazteluko plazan bildu den jendetzaren poza, txupinazoa botata lehertu denean, eta esan dugu, festa lehertzen denean, ez dago berba berik hau adierazteko. Lehertu egiten da txupina. Festa honetan dana kanpora, ez da? Emozioak, izerdiak, negarrak. Gazteluko plaza beste kontzertuetan, esan dugu, Beñatek esan digu, txistua jotzen egongo dela bailableetan, baina gauero sekulako kontzertuak bebai, gauza asko egiteko 9 egunez. Bai, ez dago ordu askirik nahi dugun guztietan eta parte hartzeko. Baina hori ere seinale ona da.
orain ordu bat aterritan hasiko dira dantzariak, han foruen plazan, eguzki gupida gabe honen azpian, eta orain... Eta Dario, bai, pilotariak, balkoian bai. Hortxe, bai. Bai, bueno, gehiago begongo dira, hortik atzetik, ondik. Bai, bueno, ze ondo, bertari bertara gonbidatu eta hortxe ikusti lehenengo hilaran be bai. Hori ere polita izango da. Txupinazoa nola jaurtitzen duten. Bueno, zain gaude momentu honetan ze gertatzen ari da, barruan txistulariak ariko dira, Martxelo, zain gaudelako. Pamplonesarekin batera. Pamplonesarekin batera ariko dira. San Ferminetako lehendabiziko melodiarekin, gaintza biribilketa deitzen dena. Eta, begira, hori gustora entzunen nukenik urteren batean. Udaletxe barruan ikusi duzu zenbat, jendera zenbat gonbidatu dagoen, eta, Pamplonesak eta txistulariek eurei harrera egin, gero agertuko dira, Agur jaunak joko dute eta gero gaitarien txanda izango da. Bitartean tita baten udaletxeko plazara goaz, Joseba? Hemen txenaiz, abalantxak dira hemen momentu honetan, ezin gara mugitu ere egin, geldirik gara. Hemen ez da inor gehiago sartzen, baina orain ari dira gaiteroak sartzen. Badakizu hori egiazki momentiko ederra izaten dela, eta oantxari dira sartzen, berehala erdira joateko. Ederra izan da, pañuloa zapia dagoeneko lepoan dugu, eta beroa, izerdia eta umore ona, hori gaur protagonista, udaletxe plaza honetan, Ondo? Bai, bizirik? Bai. Ongi. Hauxe, panorama hemen! Hau bai, Joseba, Bueno, ikusten dugu lekua egiten Martin Aristimuñok esaten zigun aurten, dala biren bat izango direla, bertan agertuko diren gaitariak gero bazkarirako eta apuntatuko dira gehiago, baina aurreko urteetan ja apurtxu bete zenbaki hori iaz 250 esaten zigun, 300 erantze joan da, betzela inorentzat erosoa, eurentzat bez eta jendearentzat bez, hala ere 200 gaitari, Osestua da, horre Pamplonesak ja berez hartzen du toki majoa, txistulariak eta bi gaitari banda izaten dira. Eta ez dago toki askirik, beraz... Gero zoragarria da ikustea, edozein egunetan, plaza beti esaten duguna. Ze txikitsua da. Oso txikia da. 2500 metro kuadro ditu, Iruñeko udaletxeko plaza. Telebistan askoz ez handiagoa ematen du. Askoz handiagoa ematen du, eta milaka lagun sartuta barruen, zerrazanik ez, horrek leku izugarri ematen du, eta leku oso ederra da, Ze toki txarraz da, orai, lentilla galtzeko edo. Oso leku ederra da, fatxada hori bebai, udaletxekoa, 18. mendeko barroko bat, etxailez bete eta... 1951koa. Zoragarria da, arkitektonikoki ere zoragarria da. Bor leku egiten, ze gertatuko da orain? Leku egin eta gero, txistulariak entzuko ditugu, hortxe ikusten ditugu, eta gaitariak zainatzien bebai. Entzuteko izanen da zailago, ordea. Txistularien volumena eta gaitariena zin da konparatu, baina belarria erne jarriz gero. Txistulariak ikusten ditugu, pres bebai, eta esaten ziguten, gurekin gonbidatu izan diran txistulari gaitaiotzaile, posible dala lanien egon eta gozatzie, bazkenean benetan sinisten duzulako egiten duzunan, ezta? Ze gauza garrantzitsua den lanean gozatu alizatea, ez? Hori lanbide askotan gertatuko da zorionez, baina nik uste musikaria direla alde horretatik privilegiatu bat. Hortxe, txistularien jardun hasi da. Agur jaunak eta Andreak hiri buruzagitik entzun ditugu txistulariak orain segidan, txistulariak sartzean berriro,
izanen da gaitarien txanda. Bueno, badakizu aurten gainera Europako batzordeko Next Generation funtsak aprobetxatuta, sekulako ikerketa egin dela San Fermin jaien inpaktu ekonomikoari buruz, eta besteak beste, eragin ekonomikoari dagokionez, 459,4 milioi geratzen dira hirian, gastuak ere badaude, baina ostalaritza, eta hotelak, eta dendak, eta bar, 424.000 lagunek parte hartu zuten festetan, iaz, 1,5 atzerritarrak izan ziren, eta bataz besteko gastua, 412 euroko izaten da, 3 egun edo egoten direlako, bataz beste guztia, baina bertakoentzat, 511. Ze gauza, ezta? Bertakoak egunero zaudetelako, eta garrantzitsuena balorazioa 10-tik 8,9. Bikain bat jarri diote etorri diren guztiek San Ferminei, eta guztiei galdetuta errepikatuko zenuke baietz, bai. Sekulako nota onak dira, San Ferminei dagokienez, Martxelo? Nik uste dut, horren atzean ere, lehen esan dugun funts herrikoi hori dela. Osa, badira, batetik, ordutegi ofizialak eta egiteko ofizialak eta bar, baina giroa, programan ateratzen ez den giroa, edozein tokitan zaude goxo, hitz egiten da edozeinakin, nik ingelesa ez dakit, baina ingelesa hitz egiten dut zilik San Ferminetan. Ez dakit horrek balio duen, eta batez etorri eta alkarri ikusi barik horren beste denpora egon garen ontzat sekulako topalekua dela, urteroko topalekua da, 2 hamarkadatik gora gu San Ferminetan etortzen, eta urtero ikusten ditugun, jendeak ikusten ditugu, eta ederra dabe bai. Gaitariak hasi aurretik, udaletxerakiko da, Amaiur? Kaixo, bai, Ilaski, ja zapiarekin gaude eta Maria Txibite presidentearekin gaude. Maria Txibite, egunon, buenos días. Egunon, buenos días. Bueno, las fiestas. A ver, ya tenemos con el pañuelico. Cuéntanos, ¿cuál es el plan para hoy? Bueno, hoy el plan es cuadrilla. Han venido las amigas del pueblo, o sea que hoy toca, ya hemos ido a almorzar, pues el día entero por ahí disfrutando en cuadrilla. Habrá momentos para la familia, habrá momentos también pues que visitaremos el dispositivo sanitario y policial, por lo tanto también momentos para trabajar y para poner en valor todos los servicios públicos que se ponen a disposición para que podamos disfrutar de la... ¿Alguna recomendación de la presidenta para estos días? ¿Alguna escapadilla así, que no quiere la cosa? No, mi única recomendación y sugerencia es que disfrutemos mucho, pero que lo hagamos siempre con respeto. Es verdad que todos somos muy diferentes, Navarra es muy plural, Pamplona también lo es, pero este pañuelico es el que nos identifica como comunidad y desde esa pluralidad y con respeto, que disfrutemos todos y todas. María Txibite, eskerrik asko, muchísimas gracias. La hemos escuchado. Eskerrik asko. Maria Txibiten hitzak, Nafarroko presidentak hemen izan dugu Euskal Telebistan zuzenean. Aprobetxatu beharreko momentuak politikarientzat bai, beti esaten dugu, momentu honak direlako herri egiteko. Eta ezberdintasunak danok bai, baina eurek ere esaten dute askotan. Askotan gertatzen da, harreman pertsonalak eta jaietan ere, bestelakoak izaten dira, eta gauza asko sortzen dira jaietatik bai. Gazteluko plazaragoaz, gaitarien doinu hasi aurretik. Anabel? Geratu egingo gara bat, ez ia, bai, kiko baten, Anabel, tita baten. Bai, hementxe, justo Gaztelu Platzaren atzekaldean, hemen itzalean ikusi dut kuadrilla bat, 11-takoarekin, hauek aurretik egin beharrean ondoren egin dute, hauek, lasai bizi izan duzue txupinazoa, eta orain tripa betetzen. Bai, bete dugu lehenago ere, baina orain jarraitzeko edaten, jarraitu behar dugu. Jan egin behar da, ez da? Orduan zuen intentzioa festa luzatzea. Bai, iraundu arte, zenbat irautzen dugun garen. Langostiroa gero jango dugu. Hemen Iruñakoak zarete dena, gombinatu gaude. Iruñakoak zarete, baina esan diatzu Tuteratik ere. Bai, Tuteratik ere etorri dira, Burlata eta Rabitik ere bai. Bueno, kuadrilla, on egin, eskerrik asko eta gora San Fermin, Gora! Udaletxeko plazatik zuzenean gaita jotzaileak.
udaletxeko plazatik ikaragarria, oio ipurdia jarrita udaletxeko barruragoaz, Amaiur, lehendakari jaunarekin. Kaixo Iaski, ia dantzan genuen lehendakari eta biok, Imanol Pradales, egunon? Egunon, zer moduz, dana? Oso ondo, primeran. Zupinazoaren lehendabiziko aldia da zuretzat? Hemen udaletxetik bai, udaletxetik bakarrik, Zeintzu dira lehendakarien planak, orain Sanferminetarako? Gero bueltatxo bat emotea, poteotxo pixkat egitea, giroa palpatzea, eta, beste herritar bat bezala kalean ibiltzea. Zer eskatzen diogu Sanferminen egun hauetarako? Zer eskatu dezagun? Jentea gozatzia, bakean gozatzia, errespetuz gozatzia festetan, eta ondo pasatzia, hori da espero duguna. Soilik uztailaren 6an egon zara hemen? Ni bakarrik gaur egongo naiz hemen, bihar lana daukagu, gobernu kontseilua besteak beste, Gasteizen, baina gaur aprobetxatu inbarko da. Artetxo bat aterako dugu, ezta? Bai, noski. Eskerrik asko Imanol Pradales, lehendakariak hemen egon da zuzenean, Euskal Telebistan Iaski, eta orain dantzatzera goaz, musika eta giro honekin oso eskartuta. Goza dezala lehendakariak, garrantzitsua, zalantzabarik, bateragarritasun irudi hori eta lankidetzeko irudi hori. Plazara goaz zuzenien, hasi dira mugitzen apurtxu eta gaitariak bai, Martxelo, orain ez egingo dute hauek? Hauek ibilbide zehatza daukate urtero berbera, bi banda daude, txapel gorriak eta txapela beltzak izan daitezkeenak, Lakuntza eta Martin Aristimuñoren taldekoak lirateke txapel gorriak eta besteak, beste gaitari talde batekoak. Eta ibilbide desberdina daukate, eta irekiko dituzte, badu alako plastizidade bat, nola musikak lortzen alduen ez dutasun horretan arnazgunea sortu, musika atera dadin, barrurantzi jotzen dute, eta hori aireratzen da, eta, hemendik ere entzun dezakegu, naizta jendetzaren horroak eklipsatzeko joera duen, entzun daiteke hemendik gaitaren soinua. Entzuko dugu? Entzun dezagun deia. Bortxe gaitarien doinu hori, zoragarria, udaletxeko plazan daukagun irudi hori, Martxelo negarrez da, ikusten da, emozionatu egiten da. Gazteleko plazan, Anabela Raiza zauregana ere bagoaz, bertako giroa jaso nahi dugulako. Zuen gaitariak ezen izan ditut ikusi, baina hemen aitzaldi gaitariek egin nabil. Leire, zuena ere zoragarria, hemen Gazteluko plazako kiosko. Eskerrik asko. Orain beste 9 egun, beste 8 gaurkoakin 9, zuek lana topera izanen duzu. Bai, Sanferminetan beti a tope. Goizetik hasten gara, marretakoarekin, eta orain prest, kaletatik jotzeko, eta... Baina gustora egiten den lana ere bada ez da, Leire? Bai, gustora. Gainera nire kasuan ikasleak ere mendik ere baditut, orduan gustora, bai. Eta gainera jarraitzaileak baditugula ikustea, ez da? Honek ez du etenik, honek jarraituko du. Bai, baliboa seguratua, bai, baditugu hemen txikitxo batzuk atzetik, eta, Leire, zoragarria egiten duzuena, festa, musikari gabe ez da festa, osake, zorionak, gora Sanfermin, eta disfrutatu. Gora, zuek ere disfrutatu. Eskerrik asko. Aio. Zuen gaitariak ez, baina izaldi gaitariekin egon ez dire bai. Ze garrantzitsua Nobelek esaten du, ez da, musikak betetzen du, Iruñeko edozein txoko gainera, 9 egun hauetan, momentuetako bat hau, entzungo dugu?
abiatu dira bigarren gaitari taldekoak bebai, eskailera urtarrilaren batean ospatzen hasten gara, otsailaren 2an, martxoak 3, apirilak 4, ospatzen da? Ospatzen da, eta ezagun da zeinek ospatu duen, zeinek ez, Biharamunean. Bai, Peinetan ospatzen da, afari handia izaten da. Bihar izango da eskailera gailurra iritsiko da eguna, San Fermin eguna? Bihar da eguna handia. San Fermin ez da uztailaren 6an, gaur San Fermin bezpera ospatzen ari gara. Eta San Fermin ez da Iruñeko patroia, baizik eta Nafarroakoa. Kontraesan jaialdi bat da, hau ere. Izan ere, Iruñeko patroia San Saturnino edo Done Satordi bai da, azaroaren 29an ospatzen dena eguna handia, gura ere. Oso pozik herritarrek ala nahi izan da Nafarroako larrialdietako zuzendari ordetzak izan duela txupina botatzeko orea eta gainera talde barruan, Klin Fernandez izan da aukeratuetako bat eta Amaiurrekin dago udaletxe barruan eta ja ze kontatzen digun, ze momentu unkigarri seguru Amaiur. Bai, festetako protagonista batekin gaude, Clint, laranjaz tinatuko ditu festak, txalekoarekin, Clint, decimos, vas a teñir de naranja las fiestas, enhorabuena por el chupinazo. Sí, bueno, vamos de blanco, pero siempre tenemos que llevar nuestro color, tenemos que traer nuestro color naranja porque representamos un colectivo de gente que trabaja en la subdirección de urgencias y el ámbito de urgencias y hay que hacer notar. Clint, estuvimos hace unos cuantos días, hablábamos de los nervios, de quién te ibas a acordar, de cómo iba a ser todo, pero ahora me imagino que con lo que te ha venido a la cabeza lanzando el chupinazo ha sido espectacular, no hay palabras. La verdad que es un momento, es un privilegio y es un momento mágico. Estoy viendo, como si fuera en otro mundo, que tardaré en asimilar que he vivido esto. Yo te veo más alto, como que estás levitando, ¿no? Estás ahí sobre una nube. Sí, y luego con la marea de la gente, pues te viene más arriba, de que, ¡buah, qué ganas de que disfruten y que disfruten de manera sana y segura y, bueno, a gusto. Un plan de última hora para hoy que podamos, no sé, que nos recomiendes rápidamente. Un plan, bueno, espero tener un rato para estar con la familia. Mis hijos están por ahí, no sé, pero bueno, con mi mujer, por supuesto. Y bueno, está con los equipos. Y luego a trabajar, ¿verdad? Gero, lanera goaz guztiok, eskerrik asko Clint, festako protagonista bat esan dugun bezala, disfrutatzera, vale? Eskerrik asko, gurekin egoteagatik. Ze momentu ederra izaten da, neurek ere, Maklin eta Araceli, besarkatu dira, txupinatua jaurte dutenean, hor guztiak oioi purdi horrekin egoten gara, eta momentua ikaragarria izaten da, goza dezatela, eta eskerrak emon beste behin egiten duten lan ikustezin horregaitik, larrialdietako medikuak dira, ambulantziak dira, zioak dira, eta behar dugunean Martxelo lan eskertzen dan baten batek laguntzi, ez da? Badan ora jo, eta songi hartatuak izango gara, deus gertatuko balitzaigu, ez genuke nahiko, baina... Txistularien desfile hori beba, gaitariak orain herritik zehar ibiliko dira, hirian ibiliko dira? Pentsa, orain aterako direla, ateratzen ari direla, 4 banda handi, bi gaitari banda, txistularien banda, eta Pamplonesa bera, eta ibilbide desberdinak egin behar dituzte aldezarrean, elkarrekin topo ez egiteko, eta hauek dira nolabait inguruko kale guztiak, Txapeitela, Zapateria, Kale Berria, Merkaderez, arintzen dutenak, ez? Gaitari batzu adibidez estafetatik abiatuko dira. Beste batzu Zaldiko, Maldiko, Ansolega kaleko zonaldera ere gerturatuko dira. Ez badira estafetatik joaten diren berberak, orain igual nahazten ari naiz, baina bakoitzak badu bere ibilbidea. Esan duguna, kale guztiak eta txoko guztiak musikaz beteko direlako Iruñean San Ferminetan, ordu berdi pasa dira, 12etatik, eta jendea hortxe, udaletxeko plazan, jendeak hortxe jarraitzen du, Joseba ondo inguratuta gongo zara orain bai, seguru? Bai, jendea unitzez inguratuta, eta niri gutxitan gertatzen zait hitzik gabe gelditzea, eta guantxe bertan nago hitzik gabe, urtea unitzera mazkigula telebista, baina hemengoa bezalakorik ez dut sekula esantan bizi izan, ez dakit ze hitz erabilia berzuek, nola deskribatuko zenukete hemengoa. Niretzat kristonaren alina gaurkoa, osea. Bai, hau da oioi purdia, benetan ikusgarria. Guretzako egunik importanteena eta alaiena da. Bai, berdina ere, gogo askorekin hartu dugu, oso pozik gaude. Baita ere. Beroa baina ongi. Guztita. Lantxak egon dire, sekulako jendeketa egon da momentu batean, itota ere bai, zuek hori nola bizi izan duzu? Egia da, daudela momentu batzuk pixka bat kostatzen direla, baina poza azkenean hori da. Altxatzera jendea laguntzen dizu. Zeratu behar da, kolondoak saietxetan ez jartzen. Hemen ez, saietxetan ez, baina... Dauka bihotza, ukitu nire bihotza.
Bai, agia da. Baina ez dakitzen bat eta baina azeleratuta, izugarria da hemengo emozioaren. Baina uste dut denok horrela urte guztietan. Utziaz? Errepikatzeko modukoa, ez? Bai, jakina, noski jakina, ETV Gau. Que venimos de la Ribera. Nafarroko Ribera. Y hablamos euskera, euskera badakizu. Primera, bagore euskara Nafarroan, Euskal Herri osoan. Opa zuek, Opa zuek. Buena San Fermin. Datoren guztienarentzat, supito bat gratis, datoren guztienarentzat. Peñariko berena, gore. Opa zuek. Goizerako sekulako giroa dago hemen, esan dugu goizetik giro zoragarria egon da Gazteluko plaza be jendez eta udaletxeko plaza be betetzen da eta esandakoa goizean hasten da indarrak hartu behar direlako, San Ferminak hasten diren eguna da gaur eta indartxo etorri behar da, txupinaz ikusten honek ez daukalako etenik. Bueno, barriro be udaletxea ustuten hasiko zaigu, sekulako jende pila Pamplonesakoak izango dira, udalbandakoak izango dira bai, hortxe instrumentuek erakusten dute bandako kideak direla, hauek ere sekulako lana izango dute, Gainera, kompromisorik badute, esan nahi nuke, egunero, asteko zezenketan badaude dianak niretzako kasik unerik goxoenetako bat, oso polita dira dianak, 4 dianak jotzen dituzte, zein baino zein politagoa, esan bezala, dianak zezenketarako bidea mulilekin, zezenketa bera, segizioa, 8 urrena, gaur riaua ere eginen dute ziurraski, arratsaldean joko dute, hor asmatzen ari naiz, baina oso agenda estua daukate. Eta ibiltzen dira, hola txandaka, bestenaz ezinen luketen. Bueno, gogoratuko dugu, alerta laranjan gaudela Hego Euskal Herrian, kostan gutxiago, haizetxo apur bat egon da, nigo izien bernietik iritsi naiz, iritsi gara Iruñera dinok kezkaitu mugituko emetik, hau guztion hiriburu bihurtzen dalako, baina alerta laranja bero boladan sartuta, eta oso garrantzitsua, bandaren musika entzengo dugu, baina oso garrantzitsua, ondo hidratatzea guztiok. Hasi dira 2026ko San Ferminak 9 egun ditugu aurretik, ordu mordoa eta gainera atxetenik ez, bakoitzaken nahi duenean hartzen duelako, beretzat tarte egokia izan aldana, Iruñea ederra izaten da, hiri ederra izaten da horretarako. Martxelo, berehala kontatuko dizut, ia San Ferminetako nena zuretzat zer den, Udaletxe barruragoaz, Euskal Irrati Telebistako zuzendari nagusia ere preste gurekin hitz egiteko, Amaiur? Pizkanak gustu egin da, bigarren solairuko giroa eta Andonialekoarekin gaude, EITB-ko zuzendariekin. Egunon? Egunon, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Zelan, nola bizi izan duzue txupinazo hemen udaletxe barruan? Konta iguzu? Bueno, niretzat oso polita izan da, inoiz egon naiz hemen udaletzean eta niretzat kriston esperientzia izan da eta hori zegatik oso posik eta ikusi dudana nik uste dut sentimendu asko ematen dit eta nik uste dut ikusten duzunean alako festak ikusten duzu atzetik dagoela herri bat, eta unkituta ikusten zaitugu. Bai, oso polita eta ja, hemendik aurrera festa osoa badakizue EITB-en
eukiko dituzue gauza guztiak, goizero, entzierroak, jarraipena, eta nik gonbidatu nahi dut jendeari, nahi diot jendeari gurekin egotera. Urtero bezala eduki guztiak hemen Euskal Telebistan izango ditugu, zuzenean, Andoni Aldekoa, eskerrik asko hemen egoteagatik gurekin, zuzenean. Zuei eta eskerrik asko ere lan egiteko eta talde osoari eskerrik asko eta lan ona. Eskerrik asko, Andoni. Entzun dituzue, Andoni Aldekoaren hitzak Ilaski, zuzenean hemen beti bezala Euskal Telebistan. Guretzat esango dugu plazer bat ala hemen egoti ebe, bai? Bai, plazer bat da, lanera gatoz, baina giroa bertatik bertara kontatzeko, zuei kontatzeko aukera izatea ikaragarria da. 204 ordu aurretik, 9 egun, 516 ekitalditik gora, egitarago ofizialari dagokionez, bai, bikoiztu egingo da, Iruñeko biztanleria hirukoiztu egingo da, eta esan dakoa San Ferminetako honena. Nola gonbidatuko ditugu etxekoak? Martxelo, etortzen? Zatozte. Iruñeko udaletxean badago alako arku bat, eta bertan jartzen du patet omnibus, edo janoa patet omnibus cor balde magis. Latin makarroniko baten. Itzulpena nun bai da, ateak zabalik dira, baina berezeki bihotza. Euskaraz askozaz soinu politagoa du. Iruña oso hiri ona da horretan, Atiek zabalik dauzalako beti urte osoan, baina San Ferminetakoa ikaragarria izaten da. Bagurtzen goazek gitxika, Joseba, esan diguzu unkitut egon zarala, horren beste denpora gauzaz berdinak egiten eta udaletxeko plazan bihotzean egotea marabila bat izan dela. Ze ondo, Joseba, eskerrik asko egindeko lanagatik, ze moduz? Begira, gaur irri egin dut Ilaski, negarre egin dut, izer ditu naiz, oiu, kantua, ez dut hainbertze emozioa, hain denbora laburrian. Bizi izan inoiz, 20 urte baino gehiago, ETB lanean eta gaurkoa enun sekula bizi izan. Izugarria, Nafarra naiz, betidarik ikusi dut. San Ferminetako txuperazu etxetik, baino gaur hemen bestaren bihotzean bizitzea izan da. Ai ama, hauen digestio egin behar dute, orduan, banu hauen lasai, plazerrutxa, gora Iruña, gora Nafarroa, eta biba Euskara. Aupa, Joseba, Joseba etxalarkoa izan da lesaka be hurbil daukalako San Ferminak. Eta lesakan ere San Ferminak dira. Iruñeko San Ferminak lakuntzarrak hurbilago, ia nola bizi izan dituen galdetuko diogu, Anabel! Ze moduz joan da? Zoragarri, Ilaski, nik hemen bizi izan dudana gaur ere, emozioz beteriko goiza izan da, edo minutuak izan dira. Gora! Arazoak izan ditugu konexioarekin, jendetza dagoelako, joan etorrian entzuten zintuztedan, baina, saiatu gara algenuen bezain ongi, hemen gertatutako guztia ere zuen gana helarazten, plazerra izan da, eta hoxe, 9 egun ditugula San Ferminak aurretik disfrutatzeko. Gora, San Fermin! Gora! Eta biba Anabel. Hortxe udaletxeko plazan Joseba eta Gazteluko plazan Anabel izan da eta udaletxe barruan Amaiur Elizer izan da. Amaiur, plazer bat bebai zurekin egoti ez moduz joan da? Oso ongi Ilaski, Martxelo, eskerrik asko zuen konfidantzagatik, ilusioz beteriko eguna izan da eta ikusi duzuenez, aurreko ondoen esan dugun bezala, begizuloak kendu egin ditugu, ilusioarekin egon gara eta jendez lepo zegoeneko plaza pizkanaka ustu egin da, oraintxe bertan kuergara goaz eta disfrutatzera gogotsu gaude. Badakigu Izerretan plai gaudela, baina ja alkandora kendu, poloa jarri eta potetxo batzuk hartzera. Eskerrik asko, Amaiur. Eskerrik asko. Batzuk ez dakit, baina bat bi, bai. Danok lantaldien plazer bat ala alkarrekin egoti ospatzeko etorri San Ferminetara. Esaten gabiltz, etorri San Ferminetara sekulako hiria da, sekulako festak dira eta ederto pasatuko duzu Martxelo esatez, oso ondo pasa San Ferminak. Ere, bai, saiatuko gara. 2026ko San Ferminak ahaztezinak izan daitezela, esan duguna. Ala bitez. Errespetuarekin eta segurtasunarekin joan daitezela eta gozatu dezagun. Entzierroak bihartik aurrera goizero, Euskal Telebistan bebai. Inon baino beki. Azken eguneraino, ondo ibili azken egunen ikusiko gara. Eskerrik asko hortxe egotiarren plazer utxa da Txupinazoren berri emoti etorri Iruñera, gora San Fermin! Biba zuek!